Euskadi Irratia. Euskadi Irratian, Faktoria. Goranen? Hogeita 3 minutu goizeko 9 izateko eta gaur Euskadi Irratiko Faktorian gonbidatu dugu Josu Bujanda, Ertzaintzako burua. Bujanda jauna, egunon, ongi etorri. Egunon. Frantziako turrak ze puntutaraino jarri du hankaz gora zuen eguneroko martxa azkenengo urtebete honetan? Bueno, azkenean bai erronka handi bada, tur hau. Bueno, ertzainak beste erronkak uki ditugu, ez da, 40 urte hauetan, baina bueno, erronka handia da eta egia da, bueno, planifikazioa ja 14 hilabete ari gerala ja lanpetzen, talde bat osatu gendun, ertzain talde bat, profesional talde bat, eta bueno, eta bain gelditzen zaiguna, hori dana ja bere puntun jartzea. Bueno, herritar askok igerriko dituzte mugikortasunari dagozkion eragozpenak egun hauetan zehar, eta eraginik handiena ziurrenik turraren beraren ibilbidea igarotzen den toki horietan izango da. Bataz beste eta erreferentziak argi izateko eta ordu zehatzetan sartu gabe, baina lasterketa igaro baino zenbat lehenago itxiko dira errepide horiek? Bien, bueno, hau luzeran iranduko da, lau ordu eta laurde nola izango deza. Kontutan eko ibar da, guk aurretik guatzela, ertzaintza, kasu honetan turra lidergoa guk eramaten deu, zuzen da guk eramaten deu, eta aurretikan mozten deu momentutik, buka arte 4 ordu eta laurden. Kontutan eko ibar da, gure aurreneko berebila dijozenak proba hori irikitzen ordu batea edorrela, karabana datorrela, karabana publizitario bat, hau karabana ordu erdi bat ola irauntzen duen, gero 2 orduta ja txerrindularik detozte, eta gero ordutxo bat edola izango da berriro ere errepidea irikitze degunean. Orduan, lau ordu eta laurden izango die irauntzen duena mozketa. Horrek esan nahi du, ezingo dela tarte horietatik pasa ezertarako, ez da salbuespenik izango. Hori da, 4 ordu eta laurden hortan, puntu hortatik ezingo da bide hortara, errepide hortara sartu. Bakarrik, emergentziko, larrialdeko kasutan, ez da? Hori, biden errepide hortan ja 166 puntu daukagu, behar bada rekursoren bat, o baliabideen bat emergentziko larrialdeko rekurso bat sartzeko, beti sartuko da 112 deitzen digutenen hemen erandion ukiko dugu mai bat, operazioko mai bat, guk neuketan taldekin izango gara, eta hor aztertuko dugu ambulantzi hori nundik sartu. Hortako esan dizun bezala, 166 puntu daukagu, eta puntu batetik, ja guk koordinatuta gure karreran dijoan gure komisario batekin, koordinatuko goera, eta hor motorra bat izango da esoiten, eta ja ambulantzi edo zultzaileko rekursori sartuko da. Bakari hortan. Larrialdi kasu zehatz horietarako, aurre ikusita dago, eta sosdeiak behin bidez koordinatuta, zabalduko litzateke salbuespen hori. Herri barruetan batez ere, eta oinezkoen kasuan esate baterako, izango direlako herriak bitan zatituko dituenak ibilbideak. Oinezkoek igarotzeko modurik izango dute batetik bestera, herriaren alde batetik bestera lasterketaren bide hori zeharkatuz? Puntu batzuk izango dire. Adibidez, herri batetik beste aldea igarotzen beharrezko bada, ezakit ambulatorio batea edo garrai estazio batea edo, horik hor beti egongo da gureko ertzain bat edo beste lau izango batek. Orduan, momentu botan eta purtuntan igaroik. Bestelagoak alde batetik beste igarotzea gomendioa da ez egitea. Zergatik hor 4 ordu esan ditugu dala proba guztie, baina ez da aurren iriki erdin karabana etatzen pelotoia baizik, hor tarten zihozek gutxienez 600 motorrak edo kotxeak, ez da? Eta orduan momentu guztin trafikoa irikita dau, esan nahi zu karreran dago, orduan oso arriskutsua da, eozin momentun alde batetik bestea igarotzea. Identifikatuak dituzue, etapa bakoitzean zeintzuk izan daitezkeen punturik kritikoenak, autopilaketa gehien sor daitezkenak edo? Bueno, hori ere bai daukagu, 70 piko puntu kritiko daukagu, 3 etapatan, eta gehiengoak dira, mendik gainetan, bazakit, sprint espezialetan, enolakotan, abitoiamento dien lekutan, hor zeatik jende ugari multzatzen da leku hortan, eta hor guk ertzen gehiago izango geha, eta hori izango litzateke puntu kritikonak. Beste bat baita, turrak esan da gaina, karabana da. Karabana,
ordu erditxo bat, ordu erdi 35 minutu irantzen do, igaratzen, eta beraiek juten die, bere publizitatea botatzen edo ematen, eza? Eta hor arriskoa dago, zeati, jende gaztea edo umek asaltzen die edo sartzen die bideta, eta arrisku hori dago. Orduan, turreko baita esan ziguten, karabanako komendio emateko jendeari kontu zibiltzeko momentu horretan. Beraz, errepide bazterrean, oso bazterrean egoteko, eta ez sartzeko errepide erdira, ez da? Hori da. Beraz, 4 ordu eta 4 den inguruko etena izango da, eta behin lasterketa igarota, ordu betean gutxi gora bera, bere onera etoriko da, berriz ere, errepide bakoitzaren zirkulazioa. Kontua da, turraren hasiera hau, lehenengo egunean, bat etorriko dela irteera operazioarekin, uztailarekin batera hasiko delako turra, eta jende askoren oparraldia ere bai. Atzo, trafiko zuzendaritzatek planifikatzeko, mugimenduak planifikatzeko dei hori egiten zen. Kasu horretan, irteera operazioari lotuta, ze puntu beltza aurre ikusten dituzue, asteburu honi begira? Bueno, planifikazio aldetik gomendio asko zerek, baina bai 3 azpimarratuko nuke, ez. Alde batetik, zuk esan dezuna, planifikazioa, baina hortarako informazio auki behar da. Hortako pagina web eta web horrek dare, eta hor beitzeko, jendea hor beitzeko, eta gero bere joan da etorriak planifikatzeko. Hori bi gauz oso garrantzitsua dire. Eta bestea garrai publikoak, ez da? Berriro ere esaten nahi geha, 3 gomendio horik, behintzet jendea kontutan eukitzeko. Egie da, operazion salida deitzen dan hori mugan gehiagin arazoak ukiko ditugu, zeatik hor autopistea eta peaje horik kotxez pilaka izango dira, orduan. Gero hori gehitzen balin badeu, ruta alternatiba bezala izango dala moitzeko jendea alde batetik bestea, hori izango dira arazok orduan. Obena, behintzet jakitekotan, esate izuna, web horriotan ikusi, nun dagoen arazo horik, eragozpen horik, eta hortik aparte, autopista, Nazional 1, eta horik izango litzateke trafiko gehiengoan dijozenak. Pentsatzekoa da, Bizkaitik Kantabriarako mugan egon daitekela agian larun batean arazorik gehien, Bilbo Gasteiz tramo horretan igandean, eta astelenean iparralderako bide horretan? Hori, egun txarrena segurazki astelena izango da, mugan, Irunalden, eta zapatu hontan edo larun batan hemen izango da Bizkaiko eta Kantabrialda. Ez da hori izango dituk puntu larrienak segurazki. Horrekin batera, astelena laneguna izango da askorentzat, oporrik ez daukaten askorentzat, hor mugimendu asko derrigorrezkoak izango dira jendearentzat. Kasu horretan zer da kontuan hartu beharrekoa? Egongo da lanera dijoanarentzako nolabaiteko baimen bereziren bat? Lan berezik ez dauke hortako, baimenak bintzet. Egie da, errutometroa behidaldu inbarko dutela, goizen segurazki ez dute, aurreneko orduan ez dute arazoukiko, baina bai eguardi alden. Kontutan euki kirol proba beti eguardin ateatzen dela, baina kontutan euki 3 ordu baino txirrindularik irten baino leheno, gu bidea mosten ari gerala. Orduan, segurazki astelenen sartzeko lantegietan arazorik gabe, baina eguardi alden leku askotan arazokuko dute. Beraz, astelenean, eta hor batez ere, ordutegiak ikusita, Zornotzatik Baionara dijoanez, kostako bide horretan sor daitezke arazoak? Bai, zati, azkenen ordu hori da, eguerdiko ordu da hortik pasatzen danen, Donostialdea berriro ere 2 aldiz iganden eta astelenen pasatzen da erditik, eta gero pasaje, Renteri eta Irunaldea, kontutan euki, Irurak aldea, hortik pasatzen dira, Ordubik aldea, normalki lantegik irtetzen dien ordutan, ez da? Gaur, Frantziako prentxan irakurri dugu, Ipar Euskal Herrian, Baionara iristeko ibilbidea turranera, oraindik ere, erabat finkatu gabe dagoela, ez dakit horren inguruko berriri daukazuen, eta horrek hemengo trafikoari dagokionez, eragozpenen bat sor dezakela uste dute duzuen? Bueno, guk gaurtik, gaur daukagu bilerak Frantziko segurtasun zuzendarikin, eta horretaz ez digu ezer esan, guk astelenen mugan utziko deu kirol proba hau eta beraiek hartuko du gero. Ibilbidea igarotzen den tokitan dagoeneko herri askotan hasi dira aparkatzea eragozten, txirrindularientzat ibilbidea segurtasun baldintzetan egin dadin. Turreko arduradunak egun hauetan zehar segurtasunaren ikuspuntutik ari dira prestaketa hauek guztia gainbegiratzen? Bai, gaurtik hasiko die, gugia beraiekin, 6-7 hilabete ari gera eta planifikazio guztia ikusten, gaina esan beharko ez, zatik talde bat izan da lan hori egiten, eta guk oain dela 3 hilabete batia Parisen izan ginen bilera orokor batean, zuzenki ertzainei,
eta ertzaintzai, zoriondu egin zien planifikazioko nola lanpetuta geukegun. Hori eukita, nahiko lasai gelditzen zea, zati beraiek oso zorotzak dire, bere segurtasun, gauza hauekin, eta guri, zuzenki, jende tarten dene beste tapak eta beste lekutako arduran aurrean hori izatea, bintzet lasaitu egiten gaitu, ez da? Orduan, guk ja gaurtik hasita, beraiekin hemen beken izango gea bilerakin, eta jungo gea izten, itxiko behar degun gauzuzi. Ertzantza ezten beste poliziaren batek parte hartuko du egun hauetako dispositiboetan? Bai, Polizia Nazionalak eta jendarmerik motoristak. Beste gainontzikok, Euskal Polizia guk eta udaltzaingok izango dira proba hontan egoten gean edo mozketa egiten dugun polizi guztik, eza? Kontutan eukita, ertzaintza gerala karrera hau, kirol hau zuzentzen duguna. Zenbat ertzain daude egun hauetarako lanean aktibatuta? Esaterako larun bateko lehen etaparako zenbat ertzain daude planifikatuta? 1500 nola izan lege, baina kontutan bakarrik ez turra daukegula hemen. Baizik eguneroko lanak daukegula komisalde guztin, esan duzun bezala trafikoko arloan ere bai dispositibo berezi bat daukagu, orduan dana lotuta, udaltzaingoarekin 1500, 1700 hori izango gea danak laniten. Turraren hasiera dator, ertzantzako sindikatuekin gatazka iregitea dagoen momentu batean, sindikatuak ez ezik, ertzainak indar bidez izeneko plataforma sindikal horrek ere protestekin segitzen du, eta hauek azkenengo egun hauetan mehatxu egin dute, ez dakizu ezer datorkizuen, hitzarmenik gabe ez dago turrik. Moduren batean, dispositiboa protestaren batekin, boikoten batekin, oztopatzea gerta daitekela, aurreikuspen hori badaukazue. Nik garbi izango izute, orain dela aste bat hemen arderaz esan duen etxe hontan, eta hortan ertzaintza, erakunde bezala, beti euki ditugun erronkak, iraganean, beti, hartuz eta horri zaitugun erronka horik beti konpromisukin eta profesionaltasunik egin dugu. Gure ertzainek, nik ez dauket zalantzarik, beti egingo dugula, eta etorkizunan egingo dutela edo egingo dugula. Orduan, nik kasu hontan baikor nago, eta zalantzak ez dauket, erronka hau berriro ere profesionalki eta konpromisuki egingo dugula. Baina aurrikus dezakezu, ez dakit, greba eskubiderik ez dute, baina baja hartze masibo bat egon ote daiteken edo era horretara oztopatzea? Berriro diote, azkenen izan leke herramienta bat, hori, ez da, baina betidanik eta egoera latzagokin, ertzainak 40 urte hauetan, beti hori izan gea, gure imagine beti aurren euki ditugu, eta erakunde bezala konpromesuki eta konfiantza betez egin dute bere lana. Eta hori espero dut, orain, turran gaien izeten agirara, eta aurrera hemendik etorkizunea ere bai. Sortuta dagoen lan gatazka honek, epe laburrean nolabaiteko konponbiderik izan dezake, momentu hontan ez baitirudi errez dagoenik, azkenengo negoziazio mahaiko bileran sindikatuak altxa eta alde egin baitzuten, eta gaur esate baterako lehendakaritzan nolako protesta daukaten deituta ikusita, ikusten duzu korapiloa eskatzeko tokiren bat? Ez dakit zer esan kasu honetan, ez azatik nik ez nahiz horre sartuta, baina ez badakit, eta pentsatzen dut, akordioara aiatuko direla, eta hori voluntadea da bakarrik. Arkautiko ekitaldi batean orain aste batzuk esan zenuen urteetan kanpotik izan duela ertzantzak mehatxua eta orain barruan badagoela. Zer mehatxu ikusten duzu ertzantzaren barruan? Hor esan una, hori esaldi bazan eta nahiko klaro dago zertan ari nintzen. Hortan ez dute zehatzago gezer esango. Plataforma sindikal horretan ikusten duzu arriskua? Ez, hori ez nuen esanik. Behintzet ez nuen horrenganan jo. Baina barruko arazori zerena izan daiteke, edo mehatxu hori? Gure balorek eta gure idiosinkrasia deitzen dana euskera, hori aldatzeko moduan izan daikela. Eta nik hori beldur neon, eta hori azaldu non hortan ez nuen izenak, eta sindikatuak, eta inor jarri, eta ez go, oain garen momentu egoki edo nasi honetan, ez da nik hortan ez nuen jarri. Sindikatuek soldata igoeraz aparte planteatzen dute materialki gauza gehiago behar dituztela, eguneratu gabe daudela horietako asko, material aldetik, ertzantzak
udalak behar den ekipamentuak izateko zailtasuna dauzka momentu hontan? Bueno, aigia pizkanaka. Azkenen etxe guztietan berdin geltatzen da, eta bere prozesu daukete, erosketako prozesu daukete, eta egia da, kasu batzutan, orain dio gauz berritutzeko gaurela, baina gure departamentuk martxan dago hortan. Orduan, etxo inbarko deu, eta bere prozesu, eta bere erritmo guztik etxo inbarko deu. Turreko dispositiboari dagokionez, ertzainak ez ezik, Arkauteko ikasleek ere hartuko dute parte, sindikatua kontra agertu ziren, baina epaitegiek azkenean ez dute oztoporo jarri horretarako, zer da egingo dutena? Bereiek egongo die bide gurutzetan, punto de korte deitzen dugun horretan, beti ertzain batekin, beti funtzionario batekin esan ezkeo. Eta izango die, leku guztietan bi ertzain, kasu honetan alumno bat, Arkauteko gizon emakume bat, eta hortan izango da bere lana, egun hortan. Voluntarioak ere eskatuta daude, eta federazioak ari dira, batetik eta bestetik voluntarioak eskatzen. Eskatutako plaza guztiak betetzeko aurreikuspena badago, kezka eragiten du danak kruze guztietarako jendeak ez aurkitzeak? Beti izan leike, ez da, azkenean voluntario hitz hori esan da, pentsatzen dugu betik izango direla zapatun iganden eta astelenen, ez da, akatsaren bat izango da, baina, plan de kontingentzia badaukagu, ez deitzen dana, eta akatsaren bat gertatzen balin bada, beste pertsona bat, edo gure motoristaren bat, edo norbait izango da bide guretzertan. Beraz, plaza guztia betetzen espaldin badira, hoiek voluntarioekin esan nahi dut, hoiek beste modu batera ordezkatzeko bide hori aurreikusia dago. Voluntario hauei guzti, hain dispositibo konplexuan, irizpideren bat emango zaie, ikastaroren bat emango zaie, nola jokatu behar duten eta argi izan dezaten? Bai, beraiek arduradun batzuek daukate, arduradun hori beraiekin egongo dire, beraiei ere bai fitxa bat eman diogu zer egin behar duen, zer ez duen egin behar, nahiko pedagogikoki eta oso horreza da, kurse batean lan hori egitea, eta orduan, nahiko iruditzen zaigu dala hori bintzet lan funtzio hori egitzeko. Federazio batzuk esan dute, askotan voluntarioak aurkitzeko zailtasunak izan dituztela, badagoelako txirrindulari taldeetan nolabaiteko atxekabe moduko bat, hemengo oinarriko frogak preparatzerakoan, lasterketa preparatzerakoan, askotan baimenak ez dituztela behar bezain erraz lortzen eta. Zorroztu eginda azkenengo urte hauetan lasterketa horietarako baimenak lortzeko modua, edo non dago arazoa hor? Arrazoa ez dakit, gu behintzet ertzain aldetik, guk zorroztu ez dugu egin, gu betiko bermatzeko segurtasun aldetik neurrik beti berdinek izan dire, eta hortan guk ez dugu aldatu ezertarako. Beste gauz bat da, eta egie da, lurralde batzuetan proba asko izaten dira, zapatun goizen, zapatu atxalden, igande goizen, igande atxalden, da orduan, hori proba horik, askotan, ez bakarrik guk, ertzain, bazimotuen lazek, eta beste batzuk, hor danak horik bermatzeko, segurtasun aldetik, asko zaila da, hor da konponbidea, hori bere kabuz, bere bilerak edo gauzak guiko ditu, eta ia datorren urten, konpontzen dire. Turraren erronka hau guztia gainditutakoan, Josu Bujanda nola geratuko litzateke gustora? Nik? Bai. Datorren astelenen, iparraldea igarotzen dienen eguerdiko ordu bitaldea, ordu bitardik aldea, dena ondo balin badijo, eta ez dauke zalantzari dena ondo joango dela. Egongo dira katzak eta egongo dira, hortako esan dizun bezala hor mai operatibo bat daukagu, kontingentzi bat gertau ezkeo hori konpontzeko, baina hori izango litzateke gure, erronka bat, baina egie da, gero horra 15 egunea beste bat daukagu, eta gero beste bat dauzkagu. Hau oso handie da, erronka handie da, baina berriro diot, konfiantza denaz dauket, ez dut beste eszenatoki bat ikusten, gure jendearekiko, egun hontan, egun 3 hautan, Turreko erronka hortan, konpromiso beti bezala izango dela. Josu Bujanda, Ertzaintzako burua, dena ongi joan dadila. Eskerrik asko, Bazui. Hurrengo batera arte.